el Caserío Museo Igartubeiti continuamos con el proyecto de hibridación de saberes dentro de la red Patrin 4.0 y esta vez hemos organizado un encuentro intergeneracional que se llama Del ritmo de la quiricoqueta a la chalaparta. Conoceremos el ritmo que se utilizaba para el golpeo de las manzanas en caseríos lagar como Igartubeiti, llamado quiricoqueta, y su evolución a la chalaparta, poniendo en práctica estos ritos musicales en un taller impartido por Zurartean Txalaparta Elkartea, que unirá tanto a personas adultas como a familias con menores. Y para la realización de este tercer taller, para elegir la temática, se hizo un encuentro con diferentes entidades y agentes del pueblo y se vio el interés de no perder esta transmisión de lo que supone la chalaparta y un patrimonio inmaterial como puede ser la música. Kirikoketa da, garaizarretan sagardoa egiteko tolarea martxan jartzen zanen sagarra jotzeko erabiltzen zen ritmo bat. Txalapartaren funtzioa azkenean izan zen lanetik festara egiten den pasabide bat, ez? Kirikoketarekin, ritmo horiekin sagarra jotze zen eta sagardoa egiteaz bukatzen zanen aukeratzen zen tolareko soinu politiena edo zekan egurra eta hori erabiltzen zen festa bat iteko. Ez zekan inungo intentziorik edo zan besterik gabe sagardoa ja egin zutela ospatzeko egiten zen festa. Garai horretan oso txalaparta jotzaile gutxi zeuden eta 60 urtetan txalaparta musika tresna edo musika joera bezala pila bat garatu da. Txalapartaren transmisioa oso garrantzitsua da, batetik gure ondare inmateriala delako, baina batez ere guk esaten dugu txalaparta instrumentoa bera baino jotzeko modu bat dela. Nun bi edo hiru jolen artean denbora banatuta musika egiten da. Jotzeko ohitura hori Europa mailan ez da apenas aurkitzen. Eta aurkitzen den lekuetan ez da hemen bezain garatua. Orduan musikalki horrek interes handia pizten du. Guretzako tradizioa mantentzea oso garrantzitsua da. Azkenean gure ume seme-alabei gure ondarea pasar behar diegu, ez? Nondikan gatozen jakiteko. Oso ondo pasau dut, ikasi indet, eta oso onaen un esperoa politxe izatea. Zera, nahi instrumentu musikan hasi nintzen mogero desapuntau nintzen eta oso politxe iruditu zait. ondo pasa deu gauzak ikasi ditugu, eta